zien, inoiz bez. Gu begire ikusten zelako sopapuk emoten dago jentie, bai. Beti begire bakarri, bai. Begire, nire atzu ez erguzu. Lehenengo kune estropaza eta beren Nikolakuk behituteko bakarrik. Paragatzu gota, bestearen gandik ere para egin. Aion konture hitzen esan duen barre, bai egu bertan ez. Barre esan no, baina era berean gaiztori, besteari. Ba, gaiztu ebez, ba, neure pipanak izi, edo zi momentuen aldizela zeuzi bordu, ba. Eta, barra esan da guz, ez, txarte pentsaten esan zin. Ez, hori da, ona pentsatuko dugu bakarrikan. Agurnean azagazti, Gabon, ongit hori aspaldiko partez geure artera. Benetan, aspaldiko partez mikrofonoa garraten dutena ETV-ku eta ilusinuta da nahi joz. Hori ere, astintzen zen duelako zu garai batean, ez da? Bai, astintzen nahuen, bai. Bueno, bere zibiltzen zen mikrofon, neuz duten itzen mikrofonu. Oan urbindu ondo, eh? Bai. Ale, gero, denpora luze, ez, agurneu, urte asko izan diazue bai. Bueno, pues 2002 hasi nintzen holan noizpenka agertuten telebizinue, gero ja hiruen ja kontratu fijo bat, da gerozti ba holan txun etorri zen bai urte batzu bai izan diez. Eta zer, falta motatzen duzu? Daitu, ba egun batzutan bai, ja umieloak hartute dagoenien, no tranquilagoenien, eta zeu programik guztere edo besteren bat bartu joz, ba bai etorten dazto lan, gero barriro umiek burua atrapaten dozten izaten dut, bu, neku dako tonegaz, eta ez, bai momentuke batzutan bai. Bueno, nik gaur hemen arrisku pixka somatzen dut, bi bermeotarrekin ez dakit honik aterako nahi zen. Kontxadue, gustora! Bueno, zubeko zakuzara eta zuk ez dago zuk gure bildurri. Ez, bai, gero bera, ai, agurne, bermeotarra, ilaski zeu, bermeotarra. Bai, egi esango dugu, bai ez. Zer modu, segun hauetan? Ba, edertu bitu, orain tokaten diz Bilbokue, bai, erin atorro bai Donostitxi. Ja erdi Donostiarra itzen nahueles, ba, bueno, bertako azten nagusitxipe, disfrute dut apurtxu bet, oin Bilbon bebai disfruteten, eta, bueno, esango ez da zuien guztitzeko, eta zen guztaten dazten gehi, zau, badai, txitzaroten hori preguntie. Ba, esango txutie, bitu, parranda hon bat eitzeko, eta gaztez etiten bazaran, eta gure bat zuparrando hon batean benetan Bilbora etorri bide. Hori Donostiarra pe admititu bida hori. Baina, bueno, gauzela zaio guek gure basun, eta la paseo txuek unbigaz dago pehen mondu zolakuek, ba, Donosti meo edertu dau. Tranquilla, plan tranquilla goitzeko, bai. Ez nun besterik espero, eh? Bai. Entzutea, eh? Bat, eta beste. Bilbon, horren beste txosnetan adatu nahi bildiren horren beste bidar. Hori zati, agurne, orai? Bai, eski holan da, eta norrezta ibiltzen, eski hori da, txosnatan norrezta ibiltzen, jaizetan. Hemen ezin bestekoa da, hemen da benetazko eta bete beharreko baldintza bat, hotxera eratzatik buelta bat ematea. Bueno, telebista aipatu dugu, agurne, gora ditzagun ba, zure momentu polit batzuk, geure artean ibilizinenean, antxe, miramonen batzuetan, jurretan, bestetan. Ea ze goratzen, begira, zeure zuen herrian. Zerri politxe. Ah, behitu, bai. Hau aguz gainera zeuke edite eta dau, zeu montata dau, bidizu, eta polipolitzu, egual ditzarra azbeze politxo, bermio, ez da ikustezu. Zeu te dau, ze gazte bizu. 2004, begiran nik... 2004? Bai, gazteago, baina... Kilo gehiago nekin ez da. Eta nokauzela betu osartzen da, bai, ondo. Ba, eskerak jako, gainera, ah, behitu hau soberagaz, Carlos soberagaz abestuten, hor urtien in Madrilen egonitzen lanien, eta etorri nahi nintzen hori abestuten da hori, eta ederto. Eta... Ez esan, txari. Ez hori, abestuten ere jartzen zinietela, ez da? Bai, bueno, hor erdi trampigaz, porque grabaten gabitu hori da horrelako bizitzan. Hor batera hori izan nien. Hau zera, eta gainera esan bidot, aguzek irakatzi osten niri editeten. Ez da egia izan. Aguna editaten ibiltzen niri, egia. Eta nire zikiratan hor galdut eta aguz egote esan dugu gazpara eta bitu oin egin hola noin besti ez. Andoni bezarka bat egin digan, eh? Bai, irudietan da. Beitu dori izan ja... Ui ez da? Ui programan, ui programako lankidikaz, Patxigaz, Oskarten Olegaz, Ainoagaz, ba hori Gabonatako kantu kantari, no, lan zan izena ez da, edo gero kanbiz ezan. Ez da kantun da, guai. Bai, bueno, bale, munio atxinera zuna, bai. Da horro ginen, kupela abestuten be bai. Zuri zan izudu, baina ilazki zuere maginaliz kantatutakoa zara, ez da, zailo hauetan? Erkestute be bai. Erraizi irteten da, bai, momentu honetan. Bai, horrondo pasaten da. Bai, edertu, egune derraizetan da. Bai. Zalantza horik. Zuk ez abestula? Ez, nik behin eskuzo nioa joan nuen, begira. Zer, eskuzo nioa zen du? Eskuzo nioa joan nuen. Horton eskatu ingot, neuk hartu da neri bizok. Mehezi du, auto gero mehezi da. Bai. Aterako da, zeo zer. Ala ere, agotne, irudio horiek ikusita, badakit nik zuri oroitzapen honak etortzut ezkizula, burura.
bueno, sorgien laratzeko ditugu ikusi, baina han ere ibili zinen. Bai. Zu badaukazu alare momenturen bat, programaren bat, bereziki, anekdotaren bat, geratuko zinak momenturen batean? Ez que ni geratuko nitzake programa bakoitzetik momentu bat, egaz. Porque danatan beti egon da momentu bereziren bat, da, sorgien laratzen bat zieri zen zalako, eta neure inozen txizegaz, ba, bueno, niretzako zana momentu baten, ba, bu, ba, Hollywooden egotiet, da, zorgin helaratzen edutiet. Gero jaiak enbazan, ba, bueno, kursillo azelera ubetezat hilez bebai, reportari moduen. Gero horrelako da bizitzan behia, igual kasetari moduen gehiago ikasina hume bai, editeten gendulako, geuk redatanten genduzelako gauzek. Gero guin, ba, erderaz eitzeko bebai, humori erderaz eitzen edo landuteko aukeri eukin hauelako bebai, eta futbol mundu ez apurbete gehiago ez etuteko aukerie. Eta nik uste dut danatatik hartuko nukezela holan momentuek, bai. Danatatik momentuk eta jentie, esaten gatzulako. Eta jentie, eta jentie. Zeman jenderekin, bai, ezagutzen dugun, eta eta guztero goten garan. Bueno, esan behar dugulako, ze ondo ikusi diren gaur zuak atzoko zuekin alderatuta, ikusten zuen zeke geratzen den, ez da, zeru horretan. Ba, atzo bertan geldi-geldi egon da gaur aizetxu apurbete eta bil orduen bakeak alde egiten zuen eta tinspiratxu. Ba, ederrik usik ditugu egia esan erakustaldikoak ziren Martin Suetxearen zuak, Granadako zuak. Ondo? Ba, gustatu? Politxe? Bai, gustat aztez, baina beti zuek luzeitzen daztez. Ah, bai? Bai zera? Bai, luze. Dik igual apurbe laburra izango balitzak ez igual gehiago disfruteko neukez, bai. Nik uste tamainan, ordu lauren, baina zen duen nahi, bururi ematen egon eta oso guztaren ikusi dut. Honi, ilazki beste puntu interesgarri bat delako, zuek ikusten dari garen dren nora gara matza zuak, ez da, eskotan, bakoitzak... Gaur nik oso guztaren ikusi ditut, bueno, ia, unai, ze pasaten dan, hortik beti. Bueno, gaur txalo gutxi entzun ditugu, baina ez dakik jendua posi dagoen, ez dagoen gustatu diren ala ez, Borja, Gabon. Ez dut uste, Gabon. Gabon, unai. Ba, niri bentsat ez aizki gustatu. Ez ezkizu asko gustatu. Ez, iguditu zaizki motelak, ez dakit, ritmo aldetik eta hori zarata gutxi eta kore gutxi ez. Azken trakabe, ez ezkizu asko gustatu. Motxa iruditu zait, bota dute pare bat gote eta listo. Mekatxiz! Ez dute asko gota. Ikusten dut zu bentsak gustatzen ezkizula gogorra, kaundikiak, erritmoak. Ritmo eta hori eta ere kolore aldetik gutxi ikusi da. Bueno, orduan, zerotik amarrera zenbat puntu? Iru. Iru bakarrik? Iru bakarrik, ez aiz dugu. Bueno. Nuko azara zu, Borja? Zestakoa. Zestakoa, mik katxe, zestakoa gogorra dia, eh? Zestakoa izan baina algortakoa. Algortakoa. Bueno, dena den gogorra, eh? Gogor. Bilbon uste dut zarata gustatzen zaizkigula eta ez dute asko bota. Bueno, ba nik sei bat emango dut. Baintzat, ba, sei bat. Diegin igual lau bat edo... Bueno, bai, media egin ezkeo... Animatu egin da. Lau terdi edo. Ba, gure mediarekin dino, eh? Inere irukoa eta zeikoarekin. Bueno, ea zuek zer dio zuen. Ezkerrek asko unai, biarrarte, hamaikak eta zei minutu orain txebertan, nik uste dut ilazki, zu artifizialen programaren historien, inork eman duen puntuaziorik bajuena izan dela, algortaz, zestaun bitziren algortaz eman duena, eh? Borja! Zeri begire gontzara, Borja, oso politxek izan dieta. Bai, noski. Oso balorazio eskorra egin du gainera, ez da, zentzu guztietan. Ez zuela kolorerik izan, oso guztari ikusi ditugu guk, venga, nio azte nahi, sortzi. Bota. Sortzi? Zuk sortzi. Sortzi. Agurne. Nik, zazpita berrogeta bost. Anar, Andreño, zazpita berrogeta bost. Nik gau ilaskirekin bat egiten dut. Sortzi puntu baitere gaurko Granadako Suetxeari. Eta postasun honekin zu alai hauek eman diguten rollo honekin, oazen ikustera, bein eta berriro, Bilboko aste nagusien gauetan egoten den rollo ona eta are gehiago, txosnetan... Begize konta zabalduia, aguz ikusten zuen egin zuzetan. Bai, bili ginen, atzo bai. Begire emakume hori ikusi egin nuen ikzu zenean, dantzan. Bai, bueltak ata, eta... Bira, zeuri nizun ikusi atzo, ilaski? Bai, atzo txosnatatik ezkaralako ibili, atzo beste leku batzotatik. Bueno, esaten egon garalako, hemen leku ezberdinak dauzela, zuek aretzako txosnatatik ibili zinean, eta gu... Bueno, ba, gora utxu hau, Mazarre inguruta ibili ginen, hor beste txosnatatik egon garalako, ondo, bai? Zua gudna esaterako, totzen zarenien eta... Bitu, horti pasan nintzen, geuk zuek amaitzu eta ikuskizun hori zegoelako. Ni beti bilina zaren alekutatik, bai, enipetan doi ja gure dadigaz, ja, Mazarre dorantzuteko zazoi dala, ja. Abai? Bai, ez da. Zer, mantan agusiz apetzat gorantzazuten zala. Adinagatik, bai,
diñot, ba, egente nagusita bibiltzen dago goitzik. Da gaztia hobetik. Ez, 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 ez. Baizet dito, no, no. Gugitxik gara bera, adin bardinik ukara, zike, gorat. Ni atzo, ustez, lasai egoteko joan nintzen ara. Bai, baina... Baina ez zenun lasaitasuna hundik topatu, edo lasaitasunak ez zintun harrapatu ilaski bitakoa izan zen. Bueno, hori batetik, baina lasai eta gustora egon zirenak, atzo Abando Ibarrako kontzertuan egon zirenak izan ziren, bertan Bilboko Orkestra Sinfonikoa korrontzirekin, bai, egia, korrontzirekin bat eginda, eta Xabier Zabala zarauztar konposatzaileak ederki asko zuzendutako kontzertu izan zen, ikusiko ditugu irudi bat. Bai, mesedez. Topera zegoen benetan, Abando Ibarra, eta horrekin batera entzun dezagun benetan merezi duen. Agus, ikusten du hor, Agus Barandiaran. Hori da, Agus Barandiaran. Bilboko Orkestra Sinfonikoa atzo Abando Ibarran, korrontzirekin. Jendetza, eh? Jendetza dabil. Bai, bai, jendetza dabil egunero. Bilbo. Bik ikusten zuie, zeizete altxadan, orain uretan ikusten da, aize freskotxu, eh? Gero eta bai. Ontzi gehiago egoten dira errakontan, eh? Bai, bai, lehen urti pasan nahi, zubi zuritxik, eta, bueno, ez denik egon badan, jai handiz hauen montata olako vapore baten, kanpoko txosna tamaino. Ambiente pillu da, hor barrunbe. Bueno, ea egunen batean saio hortik zuzenean ere egiteko gai izango gara, bai. Baina... Hori zuten gaitzen. Konta, nire gaitzen, eh? Torriko nahi horretan. Bai, noski. Bai, bai, konta. Irazki, baina arrizku berdinerek izaiko dugu, eh? Hori bai, eh? Non baititik antzio zer etortzen baldin mazaiko ere. Bueno, gaur, osteguna, gaur, sekulako giro egongo da Bilbon, beste bizarre jai eguna dalako, bizarre, bueno, festetako jairik nagusizena da, ospirala izatea dalako. Eta gaur bai, ibiliko da jendie be bai, esan behar dugu, igande apurtxo flojo ibilita gero, bueno, jendez gainezka egon dala egunero, eta gaur bai, sekulako giroa dauela, eta gaurtik aurrera, azte burue, beraz, ez da torren etorri, ondino ez da etorri, betortziakola. Titularra gaur, oera noa. Titularra gaur. Hori diozu, hori diozu. Ba, eskutatzen ibili behar duzu. Ni gaur bebai. Bera gaur, ni gaur bebai. Zu gaur bebai. Gaur beho era, bai, parrandarik enbarik. Zuk donoskin ere egin duzu. Kontata itzen duz, ja. Ikusen zule osintzen, abeti bezala, ni ibiltzen naizela agia, gauero. Esan garrik ez dago. Alegia. Ez tegen ateatzen, alegia. Agundan zahazti, placer bat izan da aspaldiko parte zu ikustea, eta hemen geure artean egotea. Geure txapeba, izkerrik asko, gomidati gaitxik eta, bueno, gustora gona. Hurra gara arte, eh? Bai.